Ikusiko dugu nola gehitu azpitituluak Active Presenter erabiliz. Oso erraza da. Nik badaukat ja grabatuta bideotxo txiki bat, eta txertatu dut Active Presenteren, bideo edo lehioan, ezta? Hemen badaukat ja soinua eta dana, eta bideoa badaukat dana, eta orduan joango naiz entzuten, gero azpitituluak jartzeko. Egingo dut froga bat ikusteko nola gehitu azpitituluak Active Presenter erabiliz. Oso erraza. Ikusten badugu zer idatzi dugun, edo zer esan dugun, gero joango gara jartzen azpitituluak. Egingo dut froga bat ikusteko nola gehitu azpitituluak. Egingo dut froga bat ikusteko. Hasiko gara hortik, tokatuko gara puntu horretan, non hasten garen hitz egiten, eta hemen goian jartzen badugu insert, eta mugitzen bagara hemendik agertuko zaigu subtitulo. Insertar subtitulo. Badaukagu aukera bat igotzeko artxibo batetik, baina egingo dugu hemen zuzen. Ia gogoratzen dudan, hemen zabaldu da ja idazteko hori kursorea, eta txarto gogoratzen ez badut, uste dut egin bazela, egingo dut froga bat, ikusteko, eta horrekin nahiko. Joango naiz frogatzen. Egingo dut froga bat ikusteko nola gehitu azpitituluak. Eta ikusten zuenez, hor ikusten da nola moldatzen den. Edozein momentuetan noski ikusi aldugu ia ondo moldaturik dagoen. Egingo dut froga bat ikusteko nola gehitu azpitituluak. Edozein kasutan mugitu behar bagara, sinkronizatzeko testuak eta ahotsa, bakarrik sakatu behar dugu subtitulo gainean, eta luzatu edo laburtu azpititulo hori. Jarriko dugu orain adibidez oso luzea, pasatuko da noski. Egingo dut froga bat ikusteko nola gehitu. Eta ikusten badugu non amaitzen den, gero beti joan algara moldatzen, hori horrela mugituz. Moldatu arte, justu nahi dugun momentuan. Froga bat ikusteko nola gehitu. Suposatu moldaturik dagoela, eta jarraitu nahi badut, hori editatzen, jarriko naiz azpitituloa amaitzen den lekuan, eta jarriko diot beste bat. Jarriko dugu eta subtitulo, hemen gehitu da berriro, idatziko dut berriro, eta joango naiz beti moldatzen. Oso errez. Gogoratu, noski, amaitzen dugunean, egingo duguna izango da exportar bideo, eta hor beti bezala exportatuko dugu bideoa. Ikusten duzuenez, oso erreza da azpitituloa jartzea, badaukago aukera bat, hor bertan, insertar barruan, eta orduan, inolako arazorik gabe, jarri dizkiegu azpitituloak bideoei.